Kaixo, ni Iraia naz, Urmendi Haurreskolako zuzendaria, eta urte asko da DBH-ko eskutuneko kideak etortzen dira honea ipuin kontaketara, eta oso momentu, polita berezia izaten da, gehien txunak hemengo haur txiki izantatuak dilako, orduan, topo egiten dute berriro, zentruakin, haien irakaslia izantakokin, geletara joten dira, eta haur txiki jantzakore bada momentu batez, ezagutzen ez duten kuadrilla bat etorri, eta ezagutzen duten ipuin bat kontatzen dietena, eta guk oso modu positibo baloratzen dugu ekimen xume hau. Ni izaskun naiz, HH-lauko tutorea, eta eskutxuneko kideak hona etortzea beti oso atsegina da gure txikientzako. Urtean 3 etortzen dira, eta Euskararen egunean egiten dutena da pixka bat egun hortako inguruko informazio eman, baita ere argitxoren urtebetetzeak ospatzeko zer ekintzak burutuko ditugu, eta beraien laguntzen digute pixka bat euskararekiko atxikimendu hori indartzen. Batez ere ama hizkuntza gaztelera duten entzada, holako taldetxo bat ikastolan edukitzea. Kaixo, Aitziber Arnaiz naz, Oiartzungo udaleko euskara teknikaria. Netzako euskalgintzako parte gea, beste eragile guztia bezala, herrigintzako parte gea udalare, eta izugarri garrantzitsua da elkarrekin lanian aitzia, elkarlana, herrigintza, eta hortan topo egiten dugu, behin mino gehiotan eskutxunekin urtean zehar. Korrikan txokolata da beraiek banatzen dute, euskaran egunean beti egiten dute ekarpenen bat, eta netzako, eta beste hainbat ekintzatan parte hartzen dute. Juten gatarteka beraien gana, bisitailerrak ematen ditugu UEMako teknikariakin elkarlanin, eta netzako garrantzitsua da beraiek ere herriko euskalgintzako erreferente helduagoak ezagutzea, zertan aitzengan, eta batez ere elkarrekin lan aitea. Eta hori islatzen da batez ere udaran egiten dugun lan batin. Eta nik izugarri gozatzen dut lan horrekin, mundialak gazteak, eta egiten duguna da, Xanistebanetako barraketarako musika aukeratzeko lanketa luze bat egiten dugu, beraiek aitzen dianekin hemen buleguan, ondoko bilera gelan, aitzen dia ordenadoriakin, lehiaketa bat antolatzen dugu, beraiek gaur egun esan dezaket, ni naizela beraiek laguntzen dilena, beraiek niri lagundu beharrian. Eta egitan izugarri gozatzen dut, eta esaten den bezala aurriak erakusten du atziak nola dantzatu, eta hori da garrantzitsua. Kaixo, Haurtzaro ikastolako festa komisioko kidea, gire esan lan bikainik dute, Haurtzaro ikastolak antolatzen dituen jai desberdinetan, eta hori azpimarratu nahiko genuke. Adibidez, San Tomas azokan behaiek egiten dutena da herrifak banatzen dituzte, zozketa antolatzen dute, eta aurkezpen lanak ere beak egiten dituzte. Egia da, euskeraz biziko kanpainan argitxoren laguntzaileak izaten dela, eta gero baita ere mailaz maila izaten dutela behien irakurketa saioak beste mailai ipuia kontatzen. Iotetan, adibidez, auzoetako, koleretako zinta guztiak mozteaz aparte, sorginak edo Somorro 5 bezalako pertsonai garrantzitsuak behaien gain gelditzen dira. Eta inauteritan ere beraien lana ezinbestekoa dugu. Arratzaldeko emanaldiaren aurkezlea dira, eta beraien lanari gabe oso zaila egingo litzaiguke festa aurrera eramatea. Orduan, horrengatikan pentsatzen dugu eskutxunek egiten duten lana ezinbestekoa dela momentu honetan Haurtzaro ikastola. Bai lagunak edertzen du mundua. Kaixo, arratsalde on denoi.
Kantuz hasi eta dantzan bukatzeko eguna heldu da azkenik. Ioten heldu dila iragarpen sonatuak inauteritako ametxen anagasa humoretsuari bide ematen diona. Hoi da, intrigaz betetako istorioak eta koloretako ametsak. Koloretako ametsak! Koloretako ametsak! Ez dagoenean! Bale, nahiko da. Berdintasunak